Bueno, egia esan gaur egungo disketxeak azkenean beraiek hartzen duten ardura berezi eta garrantzitsu bakarra dala promozioarena. Inork ez du behar gaur egun disketxe bat, disko bat kaleratzeko. Diskoa egin eta grabatu eta gaieta eskatu eta fabrikatu hori edozeinen esku dago gaur egun. Eta jenteak alare egiten du. Eta gero beste alde batetik salmentan kopuroak eta ikusita, ba, disketxe gaur egun gira bihurtzen negozio eskasa. Geratzen diranak esango nuke ni musikarien kontura bizi dirala, eta ez alderantziz. Eta bakarrik eskaintzen dutena da promozio bide bat. Eta promozioaren bidea gaur egun Euskal Herrian ba oso txikiak dira. Ez dago praktikamente prensa, ez irrati, ez komunikabide horrei musikari hemen ekoizten den musikari bereziki atenditzen diona. Beste garai batzuekin konparatuta, ba, bat biru, engarako zera bat, ezta, edo muskaria edo elturboren garaiak ahortu dira. ETV-n ere anekdotikoa izaten da euskal musikaren presentziaz, bada disko baten aurkezpen bat edo agertuko dala teleberriaren amaieran, ezta, osagarri gisa eta minutu bateko zera bat emoteko. Bai, nik uste dute disketxeek gero eta etorkizun txikiagoa dutela. Eta, bueno, beste bide bat, zutatik hasi dala ja jende gehiena. Eta, edo, disketxea, musikariek egindako disketxea, izan alda, musikarien disketxea, izan alda, bide utzen eredua, hor dago adibidez, nun musikari sortzen duten beraien disketxea, beraien txat, eta nun, bueno, tartekaritza hori. Baina azkenean, gaur egun musikari bati da tokatzen zaio lehen, baino lan askor desente gehiago. Lehen musikari batek egin behar zuena zan, kantuak egin, ensaiatu eta kontzertuak eman. Eta gero, ba, famatua eta famarekin bizi. Eta horretaz gozatu. Eta gaur egun musikari bati gehien kostatzen zaiona ja ez da izaten ez ensaiatzea, ez zera baizik eta kontzertuak lortzea, manager lana egin behar du, egin behar dau promozio lana bera ere bai, eta gaur egun musikaria izateko eta hortxe irauteko benetan lan handiak hartu behar dira.